Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Naizeba Fermina, bolon bat eta bolon bi, y en Vitoria lo aprendí. Buena moza, neska ona, los huevos arraun feliz. El verano malo si no me domini, vamos a cantar un canto para todos divertir. Yandugunez guztio galanki, xandon meixer zami, kantez agun laguno, kanta kantore berri. Txulufriña, Katalina, dantza egiteko grina. Txulufriña, Katalina, ona izeba Fermina. Bolon bat eta bolon bi, y en Vitoria lo aprendí. Buena moza, neska ona, los huevos arraun feliz. Izango dut berriz ere gurrutze gorritik pasatzea. Hau da buruko mina. Oialume kexatia, etorri hona, eta kontatu gure adiskidei zer gertatu den horkanpoan, Nik? Nik ez dute zer kontatzeko. Nik azalduko diet orduan. Aizue lagunok, por cierto, arratsalde hon, ze muzarete ongi? Aizue, bazkaldu duzue? Ez du ematen ba, ze muzarete? Aizue, balakizue zer gertatu zaion Pepitxori. Justu geltokera sartzen ari zanean. Istripua izan du! Azkarregi zetorren eta damba! Azez hartako eman dion Felipe koitxaduari. Gezurra! Errua ez da nerea izan. Ez, eta noren orduan, Sintxanena? Mirrirena! Txikiturri maltzur horrek zangotra batu egin du Felipe. Eta orduan nire tren maiteak istripua izan du. Txispas, pum, kaspas, paspa! Kategoriako zartakoa izan da bai, eta ederki esplikatu duzu. Ai, ederki egi. Hala ere, aizu, nola dakizu, mirri zangotra batu duela, Hona hemen froga definitiboa.
Mirriren zapata itxusia aurkitu dut trenbidean. Seguru zapata hori Mirrirena dela, niri handiegia iruditzen zaite, Seguru. Nik ez dut inoiz utxik egiten, Tipo argia da gero Pepillo. Ai. Ia ba. Txiribiton, arranopola izue. Txiribiton. Zapata hau txiribitonena da. Eta ez Mirrirena. Ai! Txepela. Tira, filosofonenek ere hankaz hartzen dugu noiz edo noiz. Zu filosofoa balin bazara, Pepillo. Ni Fermin Muguruza naiz. Ai, Pepillo. Okerreko hankarekin hasi duzu gaur eguna, Ez dut ezen ulertzen. Tira, egin dezagun zozketa, ia gaurko lau ikazkinak behar den bezala aukeratzen ditugu. Tira, lagunok, egin dezagun zozketa! Zenbat ikazkin ditugun Irunen, Baina gogoratu lau bakarrik hartuko dutela parte gure lehiaketan, Az gaitezen talde gorriarekin, ia ba? Lehenengoa zein dugu? Jonan Fernandez! Ia ba, Jonan! Aupa, Jonan, askar! Askar, Jonan! Iepa! Etorri honea! Esprinean! Ez aldakazu jolasteko hori, Jonan. Bai, ala, txirrinda eramateko alegia. Bai. Zure lehiakidea ezagutu nahi duzu? Bai. Ederki, bai, ia ba, zein dugun talde horrian. Talde gorriko bigarren lehiakidea, Leire Muñoz! Aupa, Leire! Ametxe dugu, Leire! Aupa, txaldea, Leire! Zu bai, askar etorri zehala salto eta guzti, jolasteko irrikitan, ez da? Bai. Ederki badagunok talde gorri osatuta daukagu. Eta orain ezagutu ditzagun talde urdineko ikazkinak. Ras. Ona. Asier Sánchez! Kaixo, Asier? Kaixo. Zer moduz ondo? Bai. Indartxu ikatza botatzeko? Bai. Bai, oso ondo, horrela behar zaitugu. Ea, ezagutu dezagun zure laguna. Hemen! Ane Aiztizabal! Hemen, kaixo, Ane? Kaixo. Zer moduz? Ondo. Bizikleta eramateko prest? Bai. Oso ondo, horrela behar du jende alaia. Talde urdina hemen, talde gorria hor. Hori da, ezue, Felipek izugarrizko bidea egin du honea Iruneaino iristeko eta orain goseak dago, beraz, ikatzaren bila joango gara eta ondoren jaten emango digu, alegia. Final erdi antolatuko dugula, gero arte, Agur, guazen handik. Kaixo Irundarrok, arratsaldeon denoi! Kepa lagunok! Mirri, gaur aberastu ingo gaitu. Aberastu ingo gaitu? Bai. Aberastu ingo gaitu? Aberastu ingo gaitu? Baina horretarako lan handien biharra xauk, Ez, motel, ez. Begira, nire azken asmazioak oso mekanismo simplea dik. Oso simplea. Aderki, zakik nik lanari alergia ziot, Lasai. Gainera, Mirri, gaixo jartzen baldin baiz ere, diruaren hotxak sendatu egingo hau! Asmatu duen honek, Garbi gailu integrala, hori duk izen ñañua. Aizak, Mirri, entzun ondo. Pertsonak, kanpotik eta barrundik garbitzeko makina du. Garbigailu integrala. Garbi gailu kakasarra, hori ze. Ara, hago isilik eta sarra bi meserez makina barrenea eta soka hortatik tira egintzak. Dira, meserez. Hori aize maize ingo dianek,
egin desaok! Ea ba. Xertu, xoka heldu, eta tira! Barregarri geritu aizu orain ere, Mirri, barregarri! Garbigailu integrala, sabortegi atomiko antolatu duko horixen askagarria da. Ire tamainako, zera, alprogei, ziria ondo sartzekoa, uraniakoa. Hemen dator ba alprogen erregea. Eso, txiribiton. Nondik atorre, Amona Martxelonen ukullutik. Penas, sekulako kiratxa daukak, kakuzainen lehengusu ematen duk. Bagolio! Nik ez detorlako ni behar, kaiko alena, Ia ez ustelduta dagoena. Txiribiton! Txiribiton! Maitasuna eta bakea behar diagu. Ik niri kasu egin, eta ire zerri usaiaren arazoa behiria da konponduko diago. Gainera, precisamente, Txiribiton, Mirrik traste moderno bat asmatu berri du. Garbigailu integrala! Potoloentzako aukera mundiala! Baldin baixere, petrala, honek garbituko hau berehala! Txiribiton, xartu mesedez etxa, hartzakorko dutxa, urtean behin hartzea oso komenigarria dut derrigorrezkoa osakidetzak esegitu egiten dik. Mirri, astean behin izango dugu txienez, ezta? Astean behin. Dutxa, ez, urtean behin bakarren nahikoa duke, ekologia urologikoa duk hori, Urasko ez da gastatu behar. Entzuten aldia zuen potoloari, plastrofobia ematen diola hor sartzeak, mesedez. Klaustrofobia, Mirri. Hori, leku txikitan sartzeak, zera, galeraz egiten diola, gaitz egiten diola, esan nahi dik. Iguazok, ikusiko dugu, txorizofobiarik ere baote duen, Txiribito, Txiribiton, Txiribiton, eraso txorizoari, Txiribiton, ja horra huela, Txiribiton, tira xokatik. Txiribiton, tira xokatik tiratzeko, Txiribiton bai, hau txatxualena, orain ere beti pikatu egiten du. Mirri, urte beterako dutxatu haiz, txatxua. Kontu ze izaten duzuen, Ni agian txikitakoa izango nauke, eta batzutan apurtxoa tontu ere bai, eta barregarrik eratuko nau batzutan, baina nien nahi txatxua. Ez, Ni pentsar, nien hau txatxua. Eta Toto Pintotxo ere. Toto
pintotxo ez da txatxua, bai dela arrun despistatua. Iaufa la virula virulena, iaufa la virula virula, iaufa la virula virulena, iaufa la virula virula. Toto pintotxo Bilbo aldera, zijoan bada trenean, txartela eske etorri zaio trenetako inspektorea. Kapitxo hau zulatu nahi duzu, orpinduzu hartasiak. Toto pintotxo ez da ez, deitu dute polizia. Toto pintotxo ez da txatxua, bai dela arrun despistatua. Iaufa la virula virulena, iaufa la virula virula, iaufa la virula virulena, iaufa la virula virula. Bibote dun ertzain lodikote bat, etorri da instantean. Txapurriaz, resfestarako, xabiltza Ferminetan. Ertzainak autoritate handiaz, atera dio karnetan. Abona horri, musuaren bat, demozioa diota. Toto pintotxo ez da txatxua, bai dela arrun despistatua. Iaufa la virula virulena, iaufa la virula virula, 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 iaufa! Geldi hor, Lili Luis. Lili Luisez, Lili Nuit, bai esan? Geltoki honetan abiadura muga errespetatu behar da. Ezin zara horren azkar ibili. Barkatu baina beharrezkoa dut. Hilala biziko kontua da niretzat. Hilala bizikoa? Eta zer da bain garrantzitsua? Ba nire maitea ikustea. Hain da xarmangarria. Eta zein da maite xarmangarri hori? Mirrika kalardoa? Mirri kaskajoa? Mirri ez da kaskajoa. Mirri potxoloa da. Eta alaia. Eta barregarria. Ez da baiet. Itxu zaudete denok. Bueno, edo kerrago esan da. Burua nahastuta daukazu, Hei, Pepitxo, zu inbidiak amorratzen zaude. Gezurra. Bosta xora niri norekin ligatzen duzu. Edo mirrirekin, edo sinosukerekin, edo Doraemon katu kosmikoarekin. Gauza da, geltoki honetan, abiadura muga errespetatu behar dela. Kitxo, Pepitxo. Pepitxo, zu beti erretxinduta. Beti ospinduta. Beti purrustaka. Zatozona eta oparitxo bat egingo dizut. Ea pixka bat animatzen zaren. Ondo. Makurtu zaitez, potxolo. Bai. Zerrote duzu. Gora da berriko txano koloretsuak eta gora maitasuna. Maitasuna polita dela. Tururu. Maitasuna deskalabro mortala da. Ekatonbea. Kontxo murri. Haze kanpola errosa itxura zereukane. Ai, ere. Eskerrik asko. Nabari dauda berria iritsi dela, Eta enamoratuta zaudela, Pepitxo bai. Ai, segurola. Az gaitezen lanean, bestela iskanbila sonatua izango duguta. Hori da, lan desente daukagu gaur eta badakizue, 12 ikatzpusketa sartuko dituztela, jaurtiko dituztela gure lehiakidek. Lehenengoak Jonan Fernandez izena du, ez da, Jonan? Bai. Jonan, konta iguzu, ze marrazki bizidun da gehien gustatzen zaizuna? Doraemon eta Txintxan. Doraemon eta Txintxan. Eta lagunekin ze jolasetara jolasten zera? Alturitas. Alturitas, tira, hori da zure aukera, eta gure bigarren lehiakidearena, Leire Muñozena, ez da Alturitas, ez da, bere jolaskoena zein da? Apolizias, eta seguru honena zehala. Bai ala ez? Zein da honena jolas horretan?
Nire nobioa. Zure mutila! Nola izena du? Aitor. Aitor! Bidaliko diogu mutxu bat emendikan? Bidali mutxu bat. Mua! Aitorrentzako, txaba behientzako! Ze polita! Baina ben ere, bi aur oso jator ditugu. Ea, nor dugu hemen txe? Asier Sánchez. Asier Sánchez, oso ondo, zenbat urte dituzu, Asier? 7. Bai, 7, ondo, nongo azala? Hondarribikoa. Hondarribikoa, ara. Eta oporrak non pasatzen dituzu? Tenerifen. Tenerifen, ara, zuk Tenerifen neskalagunik izango te duzu? Ez, bueno, denbora eman, aurkituko duzu da, ziur. Eta nor dugu neska polita hau? Ane. Ane zer gehiago? Aristizabala. Oso ondo. Zenbat urte dituzu, Ane? 4. 4, hori da, entzutea ondo. Eta zer duzu gustokoen jateko? Zer gustatzen zaizu jatea? Eta konta iguzu. Purea. Purea, ara, ederra, oso ondo. Zer gastora zoaz, Ane? Satarkara. Santartara, oso ondo. Ea, ba hor talde gorria, hemen talde urdina, jatorraskoak, eta non da Felipe? Felipe, ator! Vamos, terpizkanaka! Goazen atzera! Iaba! Etorri nerekin! Iaba, Jonan, zurekin hasiko gara bai, nahi duzu? Ba, begira, hortxe duzu lekua, eta hasi nahi duzunean, animo Jonan! Aupa, Jonan! Iepa! Ui! Iaba! Iepa! Animo Jonan! Iaba, aupa! Beharki! Ui! Haze indarra botel! Ui! Iaba, bigarren gori sartuko ezu, bi! Aupa Jonan, animo! Iru! Hau da punteria, Ui! Hori da, lekutikan! Iaba! Lau! Sartu duzu! Ui! Ederki zabiltza primeran, Jonan! Primeran! Ui! Aupa Jonan, primeran bizera, Lagunok ikusi duzue, 5 sartu ditu Jonanen eta orain Leireren txanda da, beraz, Leire ikusten duzulekua, ba, hortxe duzu eta hasi nahi duzunean, animo! Jesus, eskalola zitzea, bi, primeran! Animo Leire, iru! Ui, hasi indarra! Lau! Primeran zabiltza, 5! Ederki Leire, ui! Iaba, 6! Jesus, neska! Ui, hau da, martxa! Ui! Iaba, 7! Hoi bai! Aupa Leire! Ui! Ederki! Lagunok, primeran edira Leire baita ere, 7 sartu ditu. Eta orain talde gorria bukatu duenez, eseri lasai bankuan, deskansutxo bat hartzeko, hori da, eta talde urdinaren txanda da orain, Iaba! Asier eta Ane, zuen txanda! Iaba, etorri nerekin, eta Asierrekin hasiko beha, bai? Nahi ez du Asier, ba, hartu zure lekua, eta hasi nahi duzunean! Iapa, Bizkizu, bi, Jesus, tren hau txigabe, Iepa! Iru, haupa Asier! Lau, oi da, bindarra motel! 5! Iaba, 6! Primeran Asier! 7! Jesus, hau da punteria, 8! Behatzi! 10! Primeran Asier! Jesus, etorri Asier, etorri nerekin! Haze indarra motel! Asierrek 10 sartu ditu eta orain Aneren txanda da, beraz, Ane, hartu zure lekua, eta animo Ane nahi zunean! Uepa! Ia bane! Uepa! Ia punteria pixka bat gehiagorekin! Ui! Aupa Ane, konzentrazu! Ba! Horrela! Ui! Aupa Ane, animo! Ui! Ia ba! Ui! Ia! Ui! Ia bigarren hori Ane! Animo! Ui! Ia punteria hoi! Ui! Lasaitu, Ui! Aupa Ane! Etorri ondira, Ane! Zeonki bilitzean, Ane! Ondo, bakarra sartu du, baina primeran aritu da. Ia galaguna, guazten danak gaurerun, finalerdia bukatu da, etorri nerekin. Ia, ba, ikus dezagun, zer gertatu den finalerdian. Jonanek 5 sartu ditu, eta Leire berriz 7, beraz guztira, 12 puntu dira txalba baientzako. Ondo! Eta bigarren finalerdian ikusi duzue, Asierreki aia 8 gabe utzi du gure Felipe, eta 10 pusketa sartu ditu. Gure Anek berriz bat, beraz guztira 11, eta talde gorriak jokatu du final handia. Hori da, justu, baina gu pasatu gara finalera. Zorionak talde gorri! Eta talde urdinak opari dotore hau eramango du etxea, eta zuen txalo ikusgarria oroitzapen bezala. Ederki bat, Feliperi mati burjana, baina orain gu gaude gozetuta, beraz, bagoaz, bokadillo pare bat hartu eta indar berrituta bueltatuko gara final antolatzera, gero arte, Oraintxe bertan, guazen!
dute. Eta biok aurkezten bagara, lehenengo saria irabaziko dugu seguru. Es medianoche y en la cañada suenan las Lagunok, kaixo! Ui, se marcha Durangana gaurre, karnaval. Ui, dantza egiteko, sekulako gogoa dauka gaur. Bala hemen, nirekin dantzan egin nahi duen senyorita Gurgarriri. Nik, Mirri, ni nahi duzurekin dantza egin. Andereño pinpilin pausa, egin dantzan, sin prisa, baina sin pausa. La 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 la, suena alegre el carnaval en el mundo entero. Aixo, pinpilin pausa. Ta, ze lorategitik atera xala Michelena ederrori. Nien naiz Michelena. Micheleta baizik. Deskuiduaren nauzu ezagutu? Haizu, Mirri, deskuiduaren nauzu ezagutu, ala? Ba, egia esan da, horrela, bote prontoan, axalore baten antzartzen dizut. Lilinuik naiz. Mozorro lehiaketa batetara noa. Nahi alduzu nirekin etorri. Freskagarrik eta litxarreririk eta gogotortekorik. Zengo dira bai? Bai! Wow! Eta musika eta martxa izango alda? Seguru! Aia! Orduanen nahi joango. Nahiago dut, liburutegira joan. Baina, Mirri, zuka ridikulua egingo duzu liburutegian. Txantxa dela, babolio! Liburutegiak txirriren monopolioa dira eta... Gora martxa eta rock'n'rolla! Walking through a party in the county jail. The prison band was there and they began to wail. The band was jumping and the joint began to swing. You should have heard this knocked out jailbird sing. Let it rock. Everybody let it rock. Everybody in the whole cell block was dancing to the jailhouse rock. Ai, kakana rubiurria. Zuretzako mozorro egokia aukeratu dut. Soinean jantzi eta arrakasta itzela izango duzu abaltxisketan. Mozorro guztiak izugarri gustatzen zaizkit, Mira, nire buka erakutsiko dizut, Begira, ze politia nagoen edozein mozorrorekin, Mirri, filosofo! Mirri, emperadore! Eta orain, sorpresa handiena. Mirri, astronauta! Ikusten duzunez, edozein mozorrorekin, perfectamente nago, preta porte. Nahi duzuna aukeratu eta, geratuko naiz. Osongi, Mirri, baina eman buelta eta jarri hormari begira. Ui, la sorpresa izango da gainera. Manoa? Ze, guapo dago, ezta? Lilinuit, zeidazu, ze mozorro aukeratu didazu ba? Ba, xomorroaren alaztana? Xomorroarena? Ni pentsat! Baina maitea, mozorro lehiaketa?
Mon amur, ez mosorro, ez sokorro, eta ez eserrez. Akau fandangoa. Baina Mirri! Argi geratu da? Argi geratu da? Oso kontu serioa da, Printzipio konstituzionala, Ojo, Baina bada espadare, berri izango dizuet, ondo gogoratu esazuen, Ni naiz somorroa. Ni naiz somorroa, bakarrik ditut bi begi, xatosona laguna, esaitez joan iezi. Jolastu nahi baduzu, Mirri beti dago presto, zenbat eta gehiago, orduan eta hobeto. Gustokoa dut dantza eta gozoa jatea, niretzat boberenak saltza eta merengea. Kirola egiten dut, aspertuta nagoenean, surfean ibiltzen naiz, gure etxeko baineran. Odei beltzak xeruan, hasten badira tantoka, kaleko putzuetan, ibiltzen naiz nixaltoka. Dorremi kantatzeko, edo soinua jotzeko, urretxindorrik ez da, inon Mirriren pareko. Esan digu, oraindik gozetuta dagoela, baina guk zera erantzun diogu. Lasai egon dadeia, izan ere gure gaurko ikazkinek izugarrizko puteria itzela daukate. Lehenengoak Jonan Fernandez izena du, 7 urte ditu, Doraemon eta Shintchan ikaragarri gustatzen zaizkio. Ingelesean oso jaioa omen da eta gauzatxo bat esan dilen belarrira. Irabaztera datorrela, beraz txalo beretzako! Primeran, horrelako jendea behar dugu, eta hemen ordea Leire Muñoz Irundarra dugu. 7 urte. Futbolaria eta matematiketan trebea. Baina hori bai, zur eta lur utzi gaituena, bere nobio Aitorren aipamena izan da. Hori bai bere nobioa eta bai bere anaia Inigo agurtu nahi ditu, beraz, txalo zaparra da bat, berarentzat, mesedez. Ondo. Eta orain, datorrela, gure Felipe! Bere leku hartzen ari den bitartean, guk finalari ekingo diogu. Beraz, Jonan, hartu zure lekua eta hasi nahi duzunean, apa Jonan! Apa Jonan! Ba! Berke hasizea! Ia ba! Bi! Primeran! Iepa! Ui! Bika naizea! Iru! Bai! Apa Jonan! Lau! Osungi! Ia ba! Ui! Bo! Primeran! Yes! Ui! Edoki aizea! Sei! Bai! Edoki lasaiko Jonan! Eta konzentratu! Zazpi! Hortxe! Ia ba! Zortzi! Bai! Iepa! Bederatzi! Eta... Uepa! Jonan, finalerdia baino botaritu zea, Bederatzi! Ederki dago, Eta orain Leireren txanda da, beraz, Leire! Leire, hartu zure tokia! Hartu lekua,
eta... Markatik. Hortxe. Eta hasi nahi duzunean, animo Leire! Iepa! Ba! Primeran! Iaba! Bi! Hau indarra! Iru! Iaba! Uepa! Aupa Leire! Lau! Osongi! Bost! Bikai! Ui! Iaba Leire! Iepa! Sei! Osongi! Iepa! Zazpi! Ederki! Etorri Leire! Zazpi sartu ditu Leire! Guatzen danak aurrera! Laguna finala bukatu da, eta ikus dezagun zer gertatu dan. Jonanek bederatzi sartu ditu txaloa berentzako. Eta Leire berriz dozkorpa zoitxu bota ondoren, zazpikaz pusketa sartu ditu, eta dagoeneko opariak hemen, Leire raketa zoragarri hau, eta zuen txalo aztezen jau eramango du opari. Eta Jonak irabazlearentzako, primerako txirrinda txaloa berentzako. Ederki lagunok, opariak aprobetxatuz, olastera goaz eta zuei, geltokiko gora berekin utziko zaituztegu, gero arte, agur! Agur!
entretenitu geata, begira. Maitan eta bebito falta. Hor ez daude, ikusi dituzue hor? Ez daude. Patxin gauzatxo bat egingo dugu. Dona egingo dugu, eta tokatzen zaiona maitate... Oso, ondo, ulertu du. Ea, hasi. Dona, tuntuna. Zergatik parrein dezu. Zer. Berriro, errepikatuko dugu. Etorri, biskor, Zoi lagunduko diazu, deno batea. Tuntuna. Ondo egin dugu, Patxin. Asko sentitzen den, batzutan bati tokatzen zaio, eta bestetan? Beste hai, zer? Patxin, begira, ze ongi zainduko dugun, Karri. Oso ondo, eskerrik asko, Patxin. Hementxe. Ze, goxua? Euskadi, no la conezca moñoña. Wow! Eta nolako pintxoa. Hau festa. Ikusi nahi duzuen nolako ligoia nahi zen. Oartu, ikusiko duzue. Senyorita, nahi alduzu kategoriako pintxo bat probatu? Bai, badakit kategoriakoak direla. Nik prestatu ditut eta... Baina, ekarri bat, ekarri. Ikusten, sekulako arrakasta daukan neskekin, David Bekangoitia! Ekarri. Begira! Arlotea! Begira nola jarri nauzun! Iztipu
txikia izan da, barkatu. Istripu txikia, zu baizarela txikia, zu! Oh! Barkatu bat erbentzia, baina txirri xosomikotearen antza pixka bat hartzen dizute, Sarri esaten didate hori, bai, zera, txirri, bailazo, jakintzu eta dotore hori, ni bere lehengusina naiz. Txurri. Txurri? Ba, txurri, txirrirena. Polita, gustatzen zait. Baina nik esango dizut, txurri pitxurri. Badakizu, playboyen kapritxoak dira. Zuatzara kiosko honetako nagusia? Hau ez da kiosko, hau ez da kiosko bat. Hau bidai agentzia bat da. Txirrirena All Stars. Eta barkatu baina oso lanpetutan abil, Lilinuit andereño ederrarentzat, bidaia luze bat antolatzen ari naizelako. Lilinuit oporretara joateko aldaba, Bai, inguru hauetako gizon kaballeroso batekin. Horin piusiblea da! Iba ezela imposible. Barkatu, deskuiduan ezagutzen alduzu Lilinuit ederra. Ezagutuko ez du, ba? Lilinuit, Euskal Herriko gainontzeko neska guztia bezalatxu, nirekin guztiz maite minduta dago. Hortxe dago barrigarria, Nien nahi senyora joatekoa? Norekin joango da maripurtzilori oporretara? Arratsalde ontsi, txurri. Txitxurri ez, txurri. Horixe, txurri, asekaz. Oi, mirri, oso guapo eta dotore zaude. Bai, beti bezain guapo eta dotore. Baina zu nonbait, beste kaballeroso batekin joateko hau monxara oporretara, Zure nobio berri hori jakin daiteke nongoa den, Martitzarra izango da, edo plutoniokoa, edo... Lagunon bat da besterik ez. Eta euskalduna, petoa. No? Eta ezagutzen alduta egiten? Ui, auskalo, hain despistatua zara. Bai, Popeye ezagutzen haut. Zabeil, nire Andre Gaiarekin ligatzeko asmotan? Ai, ez, mirri. Egun gutxi batzu pasatuko ditugu oporretan elkarrekin, besterik ez? Abai, katxurri miliputxionek esan duenez, bidaia luzea izango menda. Amabostegun luze, Pazifikoko leku paradisiako batetan. Ez dakit ezagutzen duzun, Hawaii. Hawaii? Entzun alduzu, Mi hauek Hawaiiran joatekoan dira, biok tortolitok izan, kurruz-kuskus egiten. Hau ezin dut ametitu, Ezin dut ametitu! Lilinuit eta txiribito oso ondo egiten ari zirate, animo. Begira, zozomikote horrek erabat dena sinetsi du, dena. Ai, ne seguru zaude bidaiaren kontu horrekin jeloskor jarriko dela? Seguru. Hemen naiz berriro. Beira, zazuen, nolako tipo edukatuan naizen, Bi tortolitoentzako,
sorionik handiena kopatzera etorri naiz, Bai. Ze nobedadea, ze pozik jargatzen garen horrekin. Bai, esan da, nero nire harrituta nago. Eta Lili Nui dama ederrarentzat, oparitxo bat dakart. Hori, zuretzat! Demontre, Mirri, torpea zara gero, Azte txarlota da egin duen orain. Barkatu irristatu egin naiz eta... Tira, Txiribiton, eta hiri lagun handi eta xabala, oporretara joan aurretik, argazki bat egin nahi diat. Jara di hortxe, bai. Segi, morrezko! Jara di hortxe, ja. Hari, begirada gora, okotzap, kontuz, eroin guaitzeta bestela, Casanova irribarrea, begira ona ondo, mesedez, horrela, Txiribiton, hain itxusia izenez, argazki kamarak txisa egindik, molkotik bera. Hau deskalabroa, marinela baino espageti platerka da dirudi orain. Haien, Txiribiton, zikino zeitxura horrekin loiuko aeroportuan atxilotu egingo gaituzte. Lasai, nik konponduko dut hau berehala, Dida batean! Horixo. Txiribiton, animo! Mirriz, txinio zauri, puntxu-puntxuan daukagu, puntxu-puntxuan! Seguru zaude, hirisko baten antzera da bile, aberia galantak egiten. Ai, neska, bai, biriak amorratzen dagoelako, zeloak Mira, entzidazue, Lili Nuit, ziur nago, hemendik oso gutxira, gure Don Juan Tenorio txikita hori, zure besoetan eroriko dela. Ai, hala bedi. Segi ondo ari zerat. Txiribiton! Txiribiton, ikusten alduk tartau? Begira, lehengo triskantzaren ordainetan, hau dena, iretzat. Txiribitzen, eta Txiribiton, dena, iretzat. Jopenaz, Txiribiton sentitzen diat, momenturik txarrenean, nahi gabe guztiz irristatu egin nauk. Bai, Txiribiton, arrazoia daukak. Dena aldrebes ateratzen zaiguk. Iretzat egin diagu honelako, azinolako teatro obra egin dugun hiruren artean, eta hik dena zapuztu duk, Mirri, dena! Baina hau txirri da, betiko txirri! Noski, eta hi betiko Mirri desastroso petardoa. Eta hau dena antzerki basen, eta niri eskenia? Baina zergatik egin duzu, Zergatik izango da, ba, Lili Nuit kotxadua airekin seko maiteminduta dagolako. Baina zuk ez didazu kasurik egiten, ene potxoloa. Parodia hortarako egin dugu, jeloskor jartzeko, baina... Baina antza denez hau ere alperrik izan da. Ukituta nago. Emozionatuta. Ez jarri triste, ene potxolo.
zurekin joan nahi nuen oporretan. Eta segatik ez diatxu lehenago esan, ez nuen hainbeste tontokeria egingo? Lasai, oso barregarri egon zara. Gora Euskadi musulari, ikusten, neska guztiak lepora salto egiten didate. Eta orain Mirri, emango didazu musutxo bat zuk niri? Emango ez dizut batez asko, eta kurruskoskos, eta zirri biton ere bai. Baina hemen gende gehiagi dago eta... Ziribiton, dagoneko gubiok jai dugu hemen. Tira, beste plaza batetara jo berko dugu, ea gubiok ere ganorazko Andregaire bat aurkitzen dugun. Poliki, Pepillo, poliki, Ya va, segi aurrea. Pixka ba gehiago. Noa nagusi. Baina kontu ze plater garesti horiek hautsu gabe, Lasai nagusi, egoera kontrolpean dauka. Pepillo, Ufa, haz eskapada. Eskerrak ez dien erori. Platerri gabe ezin izango dugu askaria zerbitzatu. Eta askarerik ez baldin badago, txiribitonek akatu egingo gaitu. Daukan gosearekin gu geu irentxiko gaitu merienda gisa. Txiribiton krokodiloa. Aizu nagusi, bai ekartzea aztu dugu. Eta ez dakit platerak nun utzi, piso handia daukate. Ia da, izuela, unok zer egingo dugu. Utziko ditugu horrezkeraldean. Bai? Ez? Bestela, akaso hor eskubialdean? Bai? Ez? Ez zindu gehiago nagusi. Pepillo! Ai, akabo nire indarra. Kalapita! Inusente kompletuak zarete. Zer, gustatu altzaizuen nire lagun Rafak eta nik prestatutako txantxa? Bai! Eta zu maltzurra zara. Eta gaiztoa, adiskide traketxa! Adiskide traketxa! Kiko, ederki zorratu duzu gaurko askaria. Ai. Ui. Txiribiton konturatzen bada, akatu egingo nau. Eta hobi izango dut ni hemen ez egotea bera etorri baino lehen. Socorro, Felipe! Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, alza Felipe, trulalai. Aizta txinkurrun txankun, enaizeroa, sardin burua baino, obeda olioa. Aizta txinkurrun txankun, enaizeroa, sardin burua baino, obeda olioa. Lai la la lai la la lai, lai la la lai la la lai, lai la la lai la la lai la la lai lai, lai la lai la la lai, la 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 lai la lai, lai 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 la la lai, lai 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 la la lai, lai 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 la la lai, lai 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 lai.
Altza Felipe, trulalai, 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 Altza Felipe, trulalai, trulalai, Altza Felipe, trulalai, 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 Altza Felipe,